Jose Lorenzo Pujanabidegain 1878an jaioa. Horregatik, aipatu eta nabarmendu nahi dugu gaurko egunean. 150 urte bete direlako hain zuzen ere bere jaiotza urtetik. Azken honek, ordura arte ez bezalako bultzada eman zien Gipuzkoako dantzei, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Donostiako udalak izendatu zuten dantza maisu. Herriz herri... Eskarrik asko denorik! Claro, es la viñeta, pobrecita, oye, aquí. Eskanitza rasteka erabatera. Ondo